Bueno, kontatu, orduan, 6 urte txokin, hasi zinean, aizpasarrenare bai ibiltzea orduan surfian. Bai, bera izan zen azkenian lehena, familian, aitagaz. Vale. Aitare bai surferua zan? Bai, baina bueno, bera beti esaten dugu, pakete utza zan. Eta, bueno, azkenean euretan pasatzen genuen pilo bat denbora, hiru ginen etxian, orduan azkenean egon behar ginen itxasoan energia kentzen. Claro, eta hori izan zen, bai, eta hori izan zen gurasoen terapia. Ados, orduan, 6 urte txokin, eta noiz hasi zinen adibidez lehendabiziko lehiaketak iten, noiz etorri zian lehendabiziko txapelketak? Bueno, nik uste 10 urtegaz lokala, azkenean herrikoekin, eta, bueno, txapelketa edo festa zan, udako festa, hor Peñatxurin, eta, bueno, pizkanaka, ni azkenean bikiarekin kompetentzia pilo bat eukidet. Horrek asko indizu, ez da? Bai, asko lagundu egin. Pike sano bat giztona, ez da? Eta hortik hasi nintzen, eta pizkanaka, ez? Aizpasarrai askarra rapatu zenion, aizpasarrai, bai, Bai, askar. Gainera, bera 6 urte nagusiago da, eta orduan, ni hasi nintzenean bera bazegoen beste momentu batean, ez? Ja. Ados. Bueno, orduan lehendabiziko lehiaketak hasi zian, orduan zure historia zan, ondo pasatzea eta energia gastatzea, baina etzen ekin txapelketetan bukatuko zen, etzen nun helburu horrekin ikasten jarraitu. Bueno, bai. Gio momentu bat iritsi zan, pikatu zinala orduan. Bai, betidanik eukido tametxa, ez? Zurlari profesionala bilakatzea, ez? Eta 10 urtegaz izan zen hor, azten garenean idazten eskolan. Bai. Eta, bai, beti hor egon da, ez? Eta ni nahi nun kompetizioan zentrau. Eta, bai, ni etxako bidea erraza izan da, ez? Azkenean ni baneukan nire ideia, eta hori lortu arte ez naiz. Ezea gelditu. Ez, keba. Ona. Osea, egozkorra zea, da bordu dutxea, buru belari. Buru gogorra. Ona. Bueno, pizkat izan behar da, ez da? Bai. Gugordak hau, Kirolean, azkenean... Sarautan adibide erra garitza aranburu bezala, egozkorra dala, eta ora lortuzuna, eta amatriaina, zenbat kirolit eguen da, zenbat entrenatzen duen, Eta hain dago Nadia Erostar bere hor ekiten. Orduan, bai, Euskal Maian, zurlari oso onak eta hauz. Oso onak. Eta gainera hor gauz, mundutik zehar bidaiatzen, txapelketetan ere, ondo egiten, orduan... Leku proposa da. Dudi gabe. Bueno, eta noiz etorri zian lehendabiziko garaipenak edo lehendabiziko esatezuna jope, bai guztuan abidea, ez dakit ja entrenadore batekin hasi zinean, edo ja esatezun ja onta dedikatuko naiz. Zenbat urte txokin gertau zan hori? Nik uste 18 urtegaz, ez? Azkenean ja banituen Europako txapelketa batzuk, hor euratxean, eta gurasoei komentau nien, ez? Azkenean momentu hori da unibertsitatera joan, ala beste bide bat hartu, ez? Eta ni, nota oso onak atera nitun, eta komentau nien gurasoi, ez? Oin nire momentua da, ja presio hori, ikasketen presio hori kendu dut, eta oin eguneko unera joan nahi dut kirol mailan. Ona. Eta, bai, 18 urtega izan. 18 urtekin. Bai. Vale, hor ja, hasi zian... Oso ondo aizea. Eta hor ja, etorri zian lehendabiziko garaipenak, ez da? Europako txapelketetan, eta bar, ez da? Bai, hau surfa pizkanaka azten zea lorpenak eukitzen, ez? Ez da momentuzko kirola, ez? Orduan, junior etapan garaipen batzuk nitun, eta, egia da, 2020 COVID-a hasi baino lehen izan zela nire ezen garaipena izan, baina emaitza oso ona, munduko 3. hor challengerrean, Karisamurren kontra, dela Tokioko urrea eskuratu zuen, eta munduko txapelduna izan da, ez dakizen bat. Ez dakizen bat, bider. Bider, bai. Eta bai, pizkanaka gero, hori, hau buru horren kirola da. Ondo. Ba, eskenean bakarrik ion bertzea, itxasuan sartuta, olatuen aurka. Eta ezin dezuetzi. Ezin dezuetzi, aurrea eta aurrea, ez dago bestik, ez da? Bai, eta, lesioak egon dira ere, baina, hori...
alde bate utzi behar dugu, txarra alde bate utzi behar da, ez da? Hori da beste kapitulu bat. Baina bai, azkenean kirol munduan edo gertatzen da, ez? Danetik gertatzen da, ez da? Danetik. Bueno, guantxe jungo gea, garatzen Vale. gauza hoie guztiak, txerreki txarraka,